Kaixo, La Loca de la Casako Oiana naiz eta gaur estutxe hau egiten ikasiko dugu. Estutxea egiteko erabili dudan materiala Kasasol etxeko konbi eta kotoia dira, biak sandia kolorean. Honek dauzka 6 ari ditu batuak, 2 txuria, 2 bakeroa eta 2 sandia kolorea. Hau da, ari berdina. Hau bestea baino apur bat potoloagoa da eta hau kanpotik erabiliko dut eta hau barrutik. Kanpokoa lantzeko 4 milimetroko kakorratza erabiliko dut eta barrukoa edo sandia koloreko hau lantzeko 3 terdikoa. Goraizeak, markadoreak eta kartoi pusketa bat. Aurrerago esango dizut zein izango den kartoi horren neurria. Kartoi luma edo antzekoren bat ere erabili dezakegu, beti etxetik daukaguna birziklatuz gero askoz ere hobeagoa izango da. Estutxearekin hasteko, lehenik korapilo mugikorra egingo dugu. Kakorratz lanean ez badakizu, gogora ezazu kakorratz lanean hasteko online kurtsoa doainik daukazula nire newsletterari suskribatuz. Hemen behian informazio kaixan azaltzen dizut nola egin. Hemendik aurrera 2 katetxo egingo ditut, 1 eta 2. Eta orain lehenengo katetxoan sartuko dut kakorratza, aria atera eta 2 hauetatik lehenengoa pasako dut eta ondoren hurrengo biak bildu. Berriro ere hemen behian sortzen den katetxoan sartuko dut kakorratza, aria hartu, 2 katetxo hauek gelditzen zaizkit, lehenengoa pasako dut eta ondoren hurrengo biak bildu. Hau erabiltzen dut hasierako katetxoaren alternatiba bezala. Horrela, puntu baxuak sortzen dira katetxo hori erabili gabe. Beraz, horrela jarraituko dugu, nik kasu honetan 25 puntu eduki arte. Listo, amaitu ditut. Nik lehen 25 puntu baxuak. Modu hau oso konplikatua egiten bazaizu, lasai asko egin ditzakezu 25 katetxo eta hurrengo lerroan 25 puntu baxu. Bai? Eta orain hemendik aurrera izar puntua egiten ikasiko dugu. Honekin hasteko 9 puntu egin ditut, baina guk egingo ditugu beti 2 edo 2ren multiploa den zenbakia gehi bat. Bai? Hemendik abiatuz, nik hemen 9 egin ditut eta puntu baxuen lerro bat egin dut, baina bakarrik erresago ikus dezazun nola egiten den. Bai? Orduan, izar puntua egiteko beti 2 lerro egingo ditugu. Bat beheko aldea egiteko eta bestea goiko partea egiteko. Lehenengoarekin hasteko 2 katetxo egingo ditugu airean. Lanari buelta emango diogu eta aurreko eta bigarren katetxoko atzeko aritxoan kakorratza sartuko dugu eta aria hartu. Eta dagoeneko 2 eraztun ditugu. Ondoren katetxo beretik, baina aurreko aritik sartuko dugu kakorratza eta berriro ere aria hartuko dugu. Hortxe ditugu gure 3 aritxoak. Ondoren, hurrengo hasierako puntuan sartuko dugu kakorratza, lehenengo puntu baxuan, eta aria hartuko dugu berriro. Dagoeneko 4 eraztun ditugu. Hurrengoan gauza bera egingo dut eta hurrengoan ere. Horrela, 6 eraztun ditugu. Orain 6 eraztun hauek bildu egingo ditugu eta horrela katetxo batekin ziurtatuko ditugu eta hementxe dugu lehenengo izarraren beheko partea. Orain jarraitzeko eraztuna badaukagu, hemen sartuko dugu kakorratza, hemengo erdiko zulotxo honetan eta bigarrena hartuko dut. Ondoren, izarretik azkeneko 2 puntu hauetan, lehenengoan kakorratza sartuko dut, aria hartu, ondo tira, bigarrenean sartuko dut eta aria hartuko dut, 4 ditut, eta orain hurrengo 2etan gauza bera egingo dut. 1
eta bi. Eta dagoeneko 6 eraztun ditut. 6 eraztunak bildu egingo ditut, katetxo batekin zigurtatu, eta prest bigarren izartxoa. Horrelako maniobra egiten dugun bakoitzean, 2 puntu aurreratuko ditugu, bai? Bigarrena hemendik hartzen dugu, ondorengo biak hemendik, eta beste 2 berriak izango dira. Orain, berriro ere hemen sartuko dut, kakorratza, 2 ditut, hemen sartuko dut hurrengoa, hemen hurrengoa, hemen hurrengoa, eta hemen hurrengoa. Eta dagoeneko prest ditut nire 6 eraztuntxoa. Hurrengo honekin bildu egingo ditut, eta katetxo batekin ziurtatu. Hementxe nire 3. izarraren beheko partea. Berriro. Prozesu berbera. Hemendik hartuko dut. Hemendik aria hartu. Hemendik berriro ere. Horrela, eta hau azkenekoa izango litzateke. Hemen 6 eraztunak bildu egingo ditut. Katetxo bat airean, eta orain buelta amaitzeko azkeneko puntu honetan puntu ertaina egingo dut. Eta amaitu dugu gure lehenengo buelta, bai? Eta 4 izartxoen beheko parteak formatu dira. Orain 2 katetxo egingo ditut airean, eta puntu ertain baten lekua beteko dute, bai? Hemen. Ondoren, hemen formatu diren zulotxo hauetan, hauek lokalizatuko ditugu edo bilatuko ditugu beste aldetik. Bai? Hemen, hemen, hemen eta hemen. Eta hor, bakarrik sartuko dugu kakorratza. Lehenengoan puntu ertain bat soilik egingo dugu. Eta hemendik aurrera, 2 egingo ditugu zulotxo bakoitzean. Bat. Eta 2. Hurrengoan, bat, eta 2. Hurrengoan, bat, eta 2. Eta lerroa. Eta lerroa amaitzeko, hemen izkina honetan puntu baxu bat egingo dut. Eta, begira, lanari buelta emango diogu, eta hemen dugu izar puntua, 1, 2, 3, 4 izartxoak. Bai, formatu dira. Eta hemendik aurrera berriro ere 2 lerro hauek errepikatuko ditugu nahi dugun arte. Bale? Eta horrela egiten dugu izar puntua. 2 katetxo egingo ditugu airean, lanari buelta eman, eta orain, bigarren katetxoan, atzeko aritik pasako dugu kakorratza, eta aria hartuko dugu. Eta orain, aurreko katetxotik, aritik pasako dugu kakorratza, eta berriro ere aria hartuko dugu. Eta orain, 3 eraztuntxo ditugu. Sartuko gera orain. Hemen barruan, bat, 2, eta lehenengo 3 puntuetan kakorratza sartu eta aria atereaz. Eta horrela 6 eraztuntxo ditugu. Eta orain 6 eraztuntxo horiek bildu egingo ditugu. Horrela, eta puntu irristatu batekin itxi. Bai? Hementxe lehenengo izartxoa. Orain, hemen sortu den zulotxoan sartuko dugu kakorratza, eta berriro ere aria hartuko dugu. Ondoren, hemen erabili ditugun 3 puntuetatik erdikoan sartuko dugu kakorratza berriro, eta aria hartuko dugu. Pixkat tira egingo dugu. Hurrengoan berriro ere sartuko dugu aria, sartuko dugu kakorratza, aterako dugu aria, eta 4 eraztuntxo ditugu. Eta orain, hurrengo bietan,
kakorratza sartuko dugu eta aria hartuko dugu. Horrela. Eta orain ja 6 katetxo ditugu. Eta 6 horiek bildu egingo ditugu. Hau guztia ziurtatuko dugu puntu irristatuarekin. Eta prest, bigarren izartxoaren beko partea. Berriro ere, kakorratza sartuko dut hemen sortu den zulotxoan, 2 eraztuntxo ditut. Orain, hemen azkeneko 2 puntu hauetan, lehenengo atzekoan, kakorratza sartuko dut eta aria hartu. Urrengoan, kakorratza sartu eta aria hartu. Eta orain, urrengo 2 puntu berrietan sartuko dut kakorratza, aria hartu, kakorratza eta aria hartu. Eta orain, berriro ere 6 eraztuntxo hauek bildu egingo ditugu. Puntu irristatuak ziurtatu eta listo. Berriro ere prozesu berdina. Errepikatuko dugu izkinera iritsi arte, izkinera iristen garenean esplikatuko dizut nola amaitu lerro. Begira, amaitzen ari naiz lerro hau, azkeneko izartxoa falta zait. Hemen sartuko dut kakorratza, 2 eraztun ditut, urrengo biak hemen eta hemen hartuko ditut, eta ondoren azkeneko 2 puntuak, 1 eta 2. 6 eraztuntxoak bilduko ditut, orain puntu irristatua, eta listo, orain bakarrik falta zaigu puntu ertain bat egitea hemen izkina honetan. Horrela. Eta amaitu dugu lerro hau. Urrengoan jarraitzeko 1 eta 2 katetxo egingo ditut eta lanari buelta emango diot. 2 katetxo hauek puntu ertain baten lekua hartuko dute eta orain bilatuko dugu. Hemen, begira, eske puntu honekin begiratuko dugu. Hemen. A ber, nola ondo enfokatzen den. Izartxoa itxi dugun leku horretan, hortxe, puntu ertain bat egingo dut. Eta hemendik aurrera, 2 puntu ertain egingo ditut leku berean. Hau da, bilatuko dut nun dagoen zulotxo hori, izartxoa amaitzeko egin dugun zulotxo hori, eta hortxe 2 puntu ertain egingo ditugu. Urrengoan 2 puntu ertain, 1 eta 2. 2 puntu ertain, eta horrela jarraituko dugu. 2 puntu ertain eginez, begira oso azkar egiten da buelta hau. Zailena da aurkitzea justo trukitoa edo jakitea nun dagoen zulotxori, baina ulertzen duzun momentutik oso errez aurkituko duzu. Eta, begira, azkeneko 2 gelditzen zaizkit, 2 zuloak. Orain beste 2, justo hemen, lehenengo zulotxo horretan. Eta orain, puntu baxu bat egingo dut, hemen, horrela, izkina honetan. Eta, listo. Hemen pixka arraroa ikusten da, baina buelta ematen badiogu, izarrak osoak formaturik ikusten dira. Hemendik aurrera, azkeneko 2 lerro hauek, 5 aldiz gehiago, hau da 6 lerro edo 6 izar lerro lortu arte jarraituko dugu. Hau da, hemendik aurrera, azkeneko 2 lerro hauek errepikatuko ditugu 5 aldiz bakoitza. Bai? Begira, amaitu dut lehenengo zati hau, 6 lerro, izar lerro dira, totalean dira 12 lerro gehi hasierakoa, puntu baxuen hasierakoa,
bai? Beraz, izar lerro bakoitza egiteko 2 lerro ditugu, eta orain, pliegea egiteko edo estutxearen zati hau egiteko, tolestura lortzeko hurrengoa egingo dugu. 2 katetxo airean, 2 lanari buelta eman, 2 katetxo hauek lehenengo puntu ertaina izango lirateke, aria hartuko dut, eta bigarrenean kakorratza atzeko aritik soilik sartuko dut. Bai? Horrela, puntu ertainak eginez. Hemen atzeko aria hartuz, puntu ertainak egingo ditut. Eta honek, tolestura errestuko digu. Beraz, oso lerro sinplea izango da. Eta ikusten duzun bezala, hemen lerrotxo hau formatuko da. Bai? Eta honek errestuko digu tolestura. Beraz, horrela jarraituko dugu, lerroa amaitu arte. Begira, amaitu dut lerro hau, puntu ertainak eginez atzeko aria hartuz eta lerro hau gelditzen da markatuta, gero tolestura erresteko, eta orain beste buelta bat egingo dugu puntu ertainekin. 2 katetxo airean, lanari buelta eman, 2 katetxo hauek lehenengo puntu ertaina dira, beraz, hurrengo puntua bigarrenean egingo dugu, puntu ertaina, eta kasu honetan, puntu ertain arruntak izango dira. Hau da, kakorratza trentzitaren azpian pasako dugu, modu arruntean, beti egiten dugun bezala. Eta horrela jarraituko dugu, puntu ertainak eginez, puntu bakoitzean. Begira, amaitu dut bigarren lerro hau, puntu ertainen lerro hau, eta orain, hasiko gara beste aldeko, simetrikoki, beste aldeko izar lerroekin, bai? Horretarako, egiten genuen bezala, 2 katetxo egingo ditut airean, lanari buelta emango diot, eta kasu honetan, berriro ere tolestura erresteko, prozesu berdina egingo dut, lehenengo hemen aria hartu, aurreko aritxotik pasa, berriro ere aria hartu, 3 eraztuntxoak ditut, orain, hemendik sartu beharrean, hemendik sartuko dut kakorratza. Bai? Horrela. Horren astu egin zait. Horrela, 5 eta 6. Eta orain, horrela, puntu irristatuarekin itxi, eta prozesu berbera jarraituko dugu. Baina, aldatzen den gauza bakarra da, kakorratza atzeko aritik soilik sartuko dugula. Horrela. 6 eraztuntxoak bildu. Horrela. Sei eraztuntxoak. Eta kakorratza sartzen dugun bakoitzean, beti atzeko aria hartuko dugu. Horrela, horrela, eta begira nola, pixkanaka, hauek 6 hauek bilduko ditut, pixkanaka izarraren azpikoak sortzen ari dira eta tolestura mantentzen da. Eta horrela, liburu baten moduan, tolestura errestuen dugu. Beraz, lerro hau horrela egingo dugu, eta lerro amaitzerakoan ikusiko dugu elkar berriro. Begira, azkeneko izartxoa egiten ari naiz. Horrela, hemen puntu ertaina, eta begira nola gelditu den markatuta tolestura. Eta orain, hemendik aurrera, simetrikoki jarraituko dugu 6
izar lerro eduki arte. Bai? Hau izango litzateke lehenengo lerroaren beheko partea, eta berdin, lerro berdinak errepikatuko ditugu 6 lerro eduki arte. Begira, gelditzen zait, azken lerro honetatik puntu ertaina, amaitu dut, eta orain puntu baxuen lerro bat besterik ez dugu egingo. Bai? Hendik hasita, puntu baxuak beste aldera iritsi arte. Puntu baxu arruntak. Bai? Horrela. Eta beste aldera iristen garenean, kolore aldaketa egingo dugu eta barruko partearekin hasiko gara. Begira, falta zait azkeneko puntu baxua. Orain, bi eraztunak dauden lekuan, konbiariarekin itxi beharrean, sandia kolorearekin itxiko dut. Bai, hemendik tira egingo dut. Katetxo bat airean. Kakorratza aldatuko dut, orain 3/4 erabiliko dut, ze sandia kolore hau pixka bat finagoa da. Eta orain, aske gelditzen diren aria moztuko dut, konbirena hau moztuta daukat jadanik. Eta orain, aske dauden bi ariak lotu egingo ditut. Suabe, bai, gehiegi estutu gabe, baina horrela ziurtatuko dugu ez zaizkigula galduko. Eta orain, hemendik abiatuz, katetxo bat egingo dut airean, lanari buelta eman, eta puntu baxuen lerro bat egingo dut, baina soilik aurrean dagoen aria hartuz. Ikusten duzu, bakarrik hemengo aria hartuko dut. Bai, trenza osoa hartu beharrean, bakarrik nire begira dagoen aria hartuko dut. Eta horrela, berriro ere, lanaren tolestura lortuko dugu, aurretik egin dugun moduan. Horrela jarraituko dut, buelta amaitu arte eta berriro ikusiko dugu elkar. Amaitu ditut hemen nire puntu baxuak, eta orain, bi katetxo egingo ditugu airean, lanari buelta emango diogu, eta orain, bi katetxo hauek ez dute puntu altu baten lekua hartuko, ze gero josteko nahiago dut ertzak pixkat, zulorik ez gelditzea, beraz. Ez diegu kasurik egingo, ez dira kontatuko, eta zuzenean hemen lehenengo puntu baxuan, puntu altu luzatu bat egingo dugu. Eta nola dira puntu altu luzatuak? Begira, puntu altu arruntak bezala, bakarrik, 3 erastuntxoak ditugunean, lehenengoa pasako dugu lehenengo, ondoren hurrengo biak, eta ondoren hurrengo biak. Honek egiten du, puntu altua pixkatxo bat altuagoa izatea. Bai? Orduan, horrela jarraituko dugu, 25 puntu baditugu, lehenengo 10 horrela izango dira. Bai? Begira, amaitu ditut 10 puntu altu luzatu hauek, eta orain puntu altu luzatuak ere egingo ditut, baina bakarrik atzeko aria hartuz. Bai? Horrela. Hemendik sartu beharrean, hemendik sartuko dut kakorratza. Horrela. Jarraituko dut. Lerroa amaitu arte. Bai? Prozesu berdina da, baina kakorratza atzeko ari honetatik hartuz. Honek uzten digu aurreko lerro hau pistan. Hemen azken puntu altu luzatua atzeko aritxoan, eta orain airean katetxorik egin gabe ez ezer, lanari buelta emango diot, eta ondo ikusi dadin, aria hartuko dut, eta puntu altu luzatua egingo dut,
hartu gabe utzi ditugun aritxoetan. Bai? Lehenengoak pixkat gehiago kostatzen du, baina ondoren ja askoz ere erresagoa da. Bai? Aurreko bueltan hartu gabe utzi ditugun aritxo horietan sartuko dut kakorratza eta hortxe egingo ditut puntu altu luzatuak. Oso ondo. Eta begira, hau eginez, nola formatzen den gure poltsikoa. Bai? Eta ondoren, hau ondo itxiko dugu, eta kakorratzaren tartea prest egongo da. Bai? Orduan horrela jarraituko dut, 15 puntu hauek prest eduki arte, edo aritxoen katetxoa, edo aritxoak amaitu arte. Eta hortxe ikusiko dugu elkar berriro. Begira, hemen egiten ari naiz azkeneko puntu altua, eta orain, aria pixkat horrela eramango dut, lanari buelta emango diot, eta orain ondo parekatuko ditut puntu altuak, bai? Bakoitza bere bikotearekin. Eta orain, hauek bi elkartuta daude, hemendik sartuko dut kakorratza, ari hau hartuko dut, horrela, hau atzeraka eramango dut, aritik tira eta katetxo bat egingo dut airean ondo finkatzeko. Eta orain, kakorratza sartuko dut bi zulo hauetatik, hau da, bi trentzatxoak hartuz, bi puntu altuen trentzatxoak hartuz, ari hartu eta puntu baxu bat. Hurrengoan, bi trentzak hartuko ditut eta puntu baxua. Berriro ere, bi trentzak ari hartu eta puntu baxuak. Horrela. Bai? 15 puntu baxu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, eta 15. Oso ondo. Eta orain, katetxo bat airean, lanari buelta emango diegu, eta berriro puntu baxuak egingo ditugu, puntu baxu bakoitzean, bai? Poltsikoaren amaierara iritsi arte. Begira, amaitu ditut 15 puntu baxu hauek, eta orain 10 puntu altu arrunt egingo ditugu hemen gelditzen diren 10 puntu altuetan. Bai? Horrela, hemen egin ditugun puntu baxuen bi lerroak konpentsatuko ditugu eta altura mantenduko da. Beraz, hemen egingo ditugu 10 puntu altu hauek, gogoratu puntu altu arruntak direla hauek, ez luzatuak. Eta kontuan izan ezazu ere, hasierako bi katetxoak katetxoek ez dutela puntu altu baten lekua hartzen. Bai, altuera hartzeko soilik egin ditugu. Bai, kasu honetan, jarri izan bagenitu 3 katetxo puntu altuaren lekuan, tarte asko gelditzen da ondoren josi egiten dugunean. Beraz, aukera hau egitea egokiena iruditu zait. Beraz, orain, ikusten duzun bezala, formatzen da gure poltsikotxoa. Hementxe, bai? Prozesu berbera jarraituko dugu 4 aldiz gehiago. Hau da, ikusi dezagun egina dagoen estutxea. Bai? 1, 2, 3, 4 eta 5. 5 aldiz errepikatuko dugu prozesu berdina eta erdira iristen garenean elkar ikusiko dugu berriro tolestura egiteko. Begira, amaitu ditut 1, 2, 3, 4, 5 poltsikoak eta orain erdiko tolestura egiteko kanpotik
bi lerro egin ditugu puntu ertainekin, eta barruko aldetik distantzia txikiagoa denez, bi lerro egingo ditugu ere, baina puntu baxuekin. Eta tolestura hori ondo markatzeko, hemendik abiatuko gara, katetxo bat egingo dugu airean, eta orain tolestura hori markatzeko besteetan egin dugun moduan aurreko aritxoa soilik hartuko dugu. Horrela. Eta lerro hau puntu baxuekin egingo dugu, baina aurreko aritxoa soilik hartuz. Bai, oso lerro simplea izango da. Eta horrela jarraituko dugu, beste aldera iritsi arte. Puntu baxuak eginez, aurreko arietan. Egin dut lerro hau puntu baxuekin aurreko ari hartuz, katetxo bat airean, lanari buelta eman, eta orain beste lerro bat egingo dugu puntu baxuekin, baina oraingoan modu arruntean. Hau da, bi aritxoak hartuz. Eta horrela, buelta amaitu arte, edo lerroa amaitu arte. Hemen nago puntu baxuen bigarren lerro honen amaieran, katetxo bat eta bi egingo ditut airean, ze hemendik aurrera ja berriro poltsikoak egiten hasiko naiz. Vale? Lehenengo honetan, puntu altuak bakarrik aurreko arian egingo ditut. Puntu altu luzatuak, gogoratzen baduzu, 10 puntu altu luzatu egingo ditugu, baina 10 hauek aurreko arian soilik hartuko ditugu. Eta ondoren poltsikoa, orain arte egin dugun bezala sortuko dugu. Bai? Baina gutxienez 10 puntu hauek tolestura errestuko dute. Beraz, hemen 1, 2, 3, 4, horrela egingo ditugu 10 puntu altu luzatu hauek. 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Vale. Baia, hemendik aurrera, hasiko dugu poltsikoa orain arte egin dugun bezala, lehenengo atzeko ari hartuz, eta ondoren bueltan aurreko ari hartuz. Eta prozesu berbera, begira nola montatzen dugun, egin dugu ja erdiko zatia, eta hemendik aurrera prozesu berbera jarraituko dugu 5 poltsikoak alde honetan osatu arte. Begira, amaitu ditut beste aldeko 5 poltsikoak, hemen puntu baxuen lerro bat falta zaigu, hemen egin duguna, eta ondoren bi ertz hauek elkartuko ditugu puntu irristatuez. Beraz, katetxo bat egingo dugu airean, eta puntu baxuen lerro bat egingo dugu ertz honetan. Orain amaitu dudala puntu baxuen lerroa, bi ertz hauek elkartuko ditugu. Eta nola egingo dugu? Begira, hemendik abiatuz, hemen sartuko dut akorratza, eta puntu honetatik aurreko aria soilik hartuko dut. Eta puntu irristatua egingo dut. Berriro ere hemendik ari bat hartu, eta hemendik beste bat egingo dut, eta puntu irristatua egingo dut. Eta horrela, puntu irristatuak eginez, eta alde bakoitzetik ari bat hartuz, puntu irristatuak egingo ditut, beste aldera, iritsi arte, eta alde hori ondo itxita
geratu arte. Begira, amaitu dut honen elkarketa, orain, aria moztu eta katetxo bat egin dut airean askatzeko, eta orain, estruktura prest dagoela, barrukoa eta ertzak egiten hasiko gara. Estutxearen barnekoa egiteko, bi kartoi zati erabili ditut, 14x12 zentimetrokoak, ari berdina erabiltzen baduzu eta puntu kantitate berdina erabiltzen baduzu, neurri honekin ondo enkajatuko dizu, baina handiagoa egiten baduzu, neurtu beharko duzu zein den barrukoaren alde bakoitza. Ondoren, nik sendotasun gehiago emateko, bi kartoi zati elkartu ditut eta paperezko zinta honekin elkartu ditut. Eta orain, hauek prest daudela, hemen daukagu gure estutxea, hauek alde bakoitzean ondo sartzen direla, konprobatuko dugu. Bai? Eta orain, pixka bat estiratu dezakegu, ondo enkajatu dezaten, orain, markadore bat jarri dut, erdiko lerro bakoitzaren hasieran, hau da, gogoratzen baduzu, hemen erdian bi lerro egin ditugu erliebean tolestura markatzeko, bi puntu ertainen lerroak. Hor, markatuko ditugu kate horratz hauekin, eta hemen puntu baxuen bi lerro egin ditugu, eta horiek ere markatuk eta elkartu egingo ditugu, bai? Bi lerro hauen hasierak elkartuko ditugu. Eta orain, josi egin beharko ditugu bi lerro hauek, hau da, ezkerrekoa hemen paraleloan, eta hau ere paraleloan. Hau zertarako egingo dugu, bi kartoiak bere lekuan mantendu daitezen. Ez badugu josten, mugitu egingo dira. Bai? Orduan, ondo mugitu gabe gelditu daitezen, hori alde horiek josiko ditugu. Erditik aterako ditut, eta orain, josteko modua gustokoen duzuna. Puntu irristatuak eginez, oso errez josi daiteke, edo artile orratzarekin. Zuk zerbait erosoa den moduan. Eta josiak daude ja erdiko aldeak, eta orain hemendik josiko dugu konbi ariarekin, puntu baxuak eginez, eta bi aldeak elkartuz. Eta bigarren jarraituko dugu ertzetik, ertzapaingarria egiteko, eta ondoren beste aldera iristen garenean, kartoiak sartuko ditugu, eta ondo itxiko dugu hemengo aldea. Eta ondoren hemendik jarraituko dugu, dena pixkat homogeneoagoa gelditu dadin. Beraz, hasiko gera konbiariarekin, hemengo izkinatik kakorratza sartuko dut bi ertzak helduz, hemen aria ekarriko dut, aske dagoen aria alde batera eramango dut, katetxo bat airean, eta ari honetatik tira egingo dut. Eta orain, hemendik aurrera, bi aldeak poliki-poliki elkartzen joango naiz. Bereziki, zati hau, nahiko, poliki egitea gomendatzen dizut. Badakit fase honetan gaudenean amaitu nahi dugu eta emaitza ikusi nahi dugu, baina elkarketa hau egiteko orduan, poliki eta pixkanaka egitea gomendatzen dizut. Eta horrela, puntu baxuak eginez, elkartuko ditugu bi aldeak.
Bai, eta ertz honetara iristen garenean elkar ikusiko dugu berriro. Begira, iritsi naiz alde honetara, hau izango litzateke alde honetako azkeneko puntua, eta hemen, zulo berean, 3 puntu baxu egingo ditugu. 2 eta orain 3. Bai? Eta 3 puntu hauekin izkina egingo dugu. Eta orain, hurrengo ertz hau apaintzeko, begira, hemen ikusten dugu oso argi nola josi dugun, eta sandia koloreko puntu irristatuak ikusten direla. Hoiek hartuz, ertza egingo dugu. Hoiek hartuko ditugu, eta puntu baxuak egingo ditugu haien gainean. Horrela, ez dira alde honetatik ikusiko, eta hemendik apaindua gelditzen da ertz hori. Eta horrela jarraituko dugu, puntu baxuak eginez, beste aldera iritsi arte. Ona iristen garenean, jadanik kartoiak sartuko ditugu eta ertz hau josiko dugu. Begira, iritsi naiz ertz honetara, berriro ere 3 puntu egin ditut puntu berean, edo izkina berean, ertz hori edo izkina hori ondo markatu dadin, eta orain jarraitu baino lehenago, kartoia sartuko dut. Pixkanaka sartuko dut, eta begira, forma askoz ere zurrunago hartuko du, eta orain zati hau josten, edo puntu baxuz elkartzen jarraituko dugu. Begira, iritsi naiz erdira, hemen ja kartoi hau pinkatuta dago, orain falta zait alde honetakoa ondo sartzea, ondo kokatu, eta orain beste alde hau lotu, hori puntu baxuak eginez, orain arte egin dudan moduan. Beti 2 aldeak elkartu eta puntu baxuak eginez. Listo, iritsi naiz itxidet ere beste ertz hau, hemen berriro ere 3 puntu izkinan, hemen berriro ere beste hauia puntu baxu apaingarri izango litzateke, eta hemen elkartuko genuke, berriro ere 2 puntu egingo ditugu eta lehenengoarekin elkartu, eta listo. Begira. Hemen izkinan, 1, 2, 3 puntu egingo ditut, eta hemen hasieran dagoenarekin puntu irristatua egingo dut, katetxo bat airean, aria moztu eta kitxo. Begira, nola geratu den gure estutxea. Galdu ditut ariak, sartu ditut kakorratz batzuk, froga egiteko. Badaude ere hauek baino luzeagoak diren kakorratzak. Beraz, zure kakorratzen tamaina hau ez bada, egin aurretik kalkulatu beharko duzu, agian izar gehiago edo hau luzeagoa izan daitekela. Gogoratu, izar puntua egiteko 2 pareak gehi bat. Orduan, 2-ren multiploa gehi bat. Beraz, gehitzen badituzu beti 2 gehitu, bai? Eta begira nola gelditzen den gure estutxea. Hau jade kolorean eta hau sandia kolorean.